Mobilizazio indartsuak egiten kalean 2 urte eman eta gero jauzi kualitatibo bat eman nahi du pentsiodunen mugimenduak, eta horretarako Euskal Herriko eskubide sozialen kartarekin bat greba orokorrerako deialdia egin du urtarrilaren 30erako. Pentsio sistema publikoen defentsa guztioi eragiten digun borroka dela defendatu dute Busturialdeko pentsiodunek gaur goizean Gernikan egindako kontzentrazioan, eta greba orokor horretan parte hartzeko deia egin dute. Urtarrilan egingo den grebak eskualdea gelditu behar duela azaldu du Natxi Aranburuk, Busturialdeko pentsiodunen elkarteko kideak. Urtarrilaren 30ean beraz, Busturialdea geratu egin behar dugu. Eta horretan, gaur hemen batu garenok badaukagu zeregina. Tailerretan, ikastetxeetan, dendetan, gure arteko asoziazio taldeetan, gazteekin batera, emakumeekin batera, hau da, prekarietatea jasaten dagozen guztiekin batera. Greba orokorra iritsi bitarte, hainbat ekintza egingo dituzte eskualdeko pentsiodunek. Esaterako, ostegun honetarako autobusa antolatu dute Gasteizera, aurrekontuen inguruko eztabaidan beraien aldarrikapenak presente izateko. Pentsiodunekin batera Gernikan egindako mobilizazioan izan dira Elako eta Labeko ordezkari diren Arrate Elkoro eta Jon Basurko. Beraiek jakinarazi dutenez, hilaren 17an egingo da greba orokorra prestatzeko lehen batzarra Astran, arratsaldeko 7etan. Gure dugu herri greba lantzen hasi lana, pentsio eta eskubide sozial duinak lortu arte. Txupinazo egun bezala hartzen deula egun hau, eta bai erabiliko deula amendikan aurrerako eragileekin kontaktuan jarri eta eragile guztiekin poliki lanketa hori hasteko.